Hola zuek, zer moduz, egunon, ongi etorri beste bideo batera. Bueno, gaur ez neukan pentsauta bidizua grabatzea, porque neukan pentsauta. Baina, bueno, erabaki dut grabatzea, eta kontakutzuet pixkat, aste honetan ze daukaten. Bueno, gaur estelena da, eta nago pixkat urduri, ze nire lehenko zeina mai operatzen dabe, vegetaziotatik eta, bueno, amigaletatik eta holan, eta eske la urte bakarri dauzka, eta klaro, ba urduri gare. Eta, bueno, a ber, zabalduko hemen nire weekly planerra. Super txulua da, la rosa bastaketik utzuko da. A ber. Gaur inbiot, guazeneko bidixuak grabau, eta igo, porque azte buruan ba ez dutin. Eta zukalde Andre bai, printzipioz. Bihar daukat grabaketa bat, bagabiltzekin, grabauta daukat erekin lehenago, baina gauza batzuk falta jau. Eta bihar grabauko, ba, eske presentauko zuet. Gero konkizeko bidixua aste artean igokot, bueno, zuek, ja ikusetauko zue, hau egotzen dutenian. Eta, nire notzuen komentau intro maravilloso hori, osea, Andoni eskiarrik asko, Andoni itxotarretak induzta, lagunak. Eta geratu da, superpolitxa. Eta hori gero, bueno, ba, jungo nahiz kontatzen hastian zihar zeitzen duten, eta hori dana. Eta ontxe, noi erosketak itxera grabatzeko zukalde Andre. Geratu dut, neuzkan osagaiak eta ze falta jaten, eta jazta apuntau dut, ze falta jaten? Bai, alberginia, joe, osagai nagusitxena. Bueno, jantzi dut, erosketak etxagera juteko, eta gero kirol pixkat itxeko, bueno, maia moreak, eta kaltzetinak bai moreak, zela ez. Unai ejertzia, laportu dugu inotala, bueno, eman izoztala, eta nola, bueno, kerston zaparra dia hartuta ez dut nahi eterkina eraman. Orduan jantziko dut, zira la rosa, bueno, la rosa, kolor pastel. Eta behitu napo, eski, atzo hostixo bain zan, eta dauka hankia jodi duta, behitu, ez da ibiltzen. Behitu, nago men botata, napito. Esto que está pitxonik aso jarri jagun la bentau. Ai. Mertxi, kriston zaparra dia hartu, baina benetan, no kontaba jo kontanta lluvia. Beltau nahiz, erosketak itxetik, entzuten mozue tik-tak, da nire makagarri dagoela airfryerra hogei tostatzeko. Bueno, hemen dekot konprea. Boltzau da una maravilla, naturakoa da. Nire etiak eta garok ekarri zozten. A ber, ala, hau nire amak erosi zeban. Mimita Polanco. Regaliz. Kakoituko tuet konpria. Ogixa, jatela gustatzen, bueno, konpria guk dian itxon dugu etxonduan daukagulako. Saka mar ruido. Eta erosi dut hogei hau, nire aite gustatzen gakolako, txapata. Esto es txapata, no? Vale. Gero, ikusi dut... Ikusi dut... TikToken, zela ez. Smoothie batzuk en plan detox, eta nahi nebanin, baina, klaro, me daba toda la pereza. Orduan jo naiz ikustera berrin da zeren, cosa que zerenin da. Orduan erosi ditut gauzak itxeko. Te berdea dauka, eta te berdea erosi eta etxian ez daukagulako behar. Bai dauzka mandarinak, kereketak itzima bota biak jakoen. A ver, ¿qué más he comprado? Berenjena bat, alberginia, itxeko platera. Que lo saque de la bolsa. Que dago benerea. Ama puede desaparecer. Voy a fijar en dago. Alberginia. Venga. ¿Qué más? Eta aguakatia. Porque aguakatia bebai dauka. Eta gero, nera hemen dago kotille guan poltzan. Erosi dut, bueno, rimela porque neukan. Eta eyeliner zurixa. Chulada bat. Da profundidad al ojo. Que da profundidad al ojo, hemen. La experta nos comenta. Bixak dia esensekuak. Batido verde detox. Ez dago munduko onena, oza, ez da munduko onena, baina txarra bez dago. Gisa da, berez botabian utzala jengibria, ginger, baina... zegoen potxo, eta bota egin dut. Baina ma kriston temblekia daukat. Hemen ikusten duzuen hau dana, da, jaso ez duten erropia. Hau be, reala da. Behitu kamiseta hau, txekne. Dan bakakua. Ezkerrik asko aiert. En fin, risas varias, kamiseta honekin ostiralian. Bueno, por favor, vaya pelos. Ja, aldatu naiz erropas, porque ingot kirola, tal, pascual. Eta jantzizot,
Hala, venga. Praka honik mitiko mendikuak. Olakoak dienak. Eta gero todo txula, porque claro, oin grabau biot, guazeneko bidixua. Eta claro, pues de cintura para arriba se ve, eta behitu. Eyeliner zurixak ze ondo geratzen dan. The problem is, bueno, hemen dauko izpilu itxua. The problem is, dagoela eguraldea grisa. Orduan, ez da argirik sartzen. Con lo cual, piztu behar izan dut gelako argisa. Ze pasatzen da? Que está parpadeando! Bueno, baina Nikola grabau biot, osea, a mi, ja, eskenei pertsonalki pelau iteziak. Así que, bueno, guazen grabatzera. Bueno, vaya circo. Atzo pinta binitzen pixkat, osea, rimela eta eyelinerra. Grabatzeko guazeneko bidixua. Astu jaten. Ya, sí estoy. Bueno, dia... Amarrak hogei gutxi geratu naiz, amartertan plazan. Eta inbiot, oiain, preparau, gozaldu, grabau, konkiz, eta memoria maten bosta editau. Nire ustez, nire palo, eski ez dut mamiar, ez da grabatzeko. Atzo, puto ordu bitxak laurden gutxi arte, eski normala da, hau. Tio, ki ni amarterdia amaikak lonago. Pues, bai, reala da, geratu nintzen, konkiz ikusten. Me va a hacer bien en la salud, evidentemente es, porque bukatu neban de los nervios. Ezin dut, ezin dut. Osea, balia, dago betiko petardia, que no la soporto, eta benetan eske, uste dut ez daukala hartzoetik, osea, ez da zure ekipua, kareño, da ekipua. Bueno, zuek, ja preparau nahiz, tal, kartu nahiz jende honekin, osea, behitu, el circo, eske behitu, hola goia eskaletik, Zuek uste duzu hau normala dela bergara baten? Que vergüenza, superaukote. Bergaratik, nora goiaz? Eran de hora. Helduko ga? Hola, ematen dago, eman bietu ez dela hemen txarlita bat, gustatzen bat planoa hola pixkat berbaitxeko. Bota dut siestia. Kriston atzo pasau dut, jarri hau kalefestin bat hori nago izerretan, kendu indut, evidentemente. Eta jarri dut hau grabatzeko konkizeko bidixua. Sin más, ikusi dut landaria zuara pixkat potxo. Zeratu nahiz aldatzen, mazeta batetik bestera, bueno, landaria portu dut. Hau da, mi dia a dia, ez dakit landareak kudeatzen. Eta hemen daukat, eski, mobila, palo selfixakin, eta arabian emalako foto bat, tipo grabatzen egongo banitz bezala, total, grabatzen iguala, bidaltzeko Gipuzkoako hitzan indozen elkarrizketa baten dako. Así que, bueno, ya que estamos pixkata, postura honbiako. Dia, saspiterdiak. Eta nago, hola. Ja, editau dut, konkiz komentatzen hemen dago. Dana, intrua, eske, super txulua. Egunon, elurra dago, ez nizegun posi show. Egunon, zuek, ez dakizu ezelako posik nagoen, eske, zuek increíble, elurra egin dau. Buah, bueno, prixa pixkatekin nago, porque eta laurten zipekin geratu nahiz, eta ondio falta jajertzia, motxilia bukatzia, tal peskual. Eta dia, pues, ella, eta amairu edo. Kristo noteitzen dago, orduan jantzi dut, termikoa, la rosa, zela ez. Daukala, hau, atza sartzeko, que me encanta. Gero, maiak daukaila hola hietxua, eta zapata honek. Eta bagoiaz lepurute gira, nire mail lapurtu jat motxila impermeablia, porque, claro, gero alixen bila jumbian ez da bestela, pues eriotza. Así que hori, banoia. Hola, zuek, irten naiz libutik eta hemen noia alixo eramaten, etxera, bazkaltzera. Hau, narea beste nahi. Eta gero hau. Ez, hau eta gero horrengoa, gero hori. Era hau. Egunon, bueno, nire dut beterak utzi, eske. Oetik botan hau, osea, literal, ja daukat hemen hankabat kanpuan. Hau da, gaurko gozarixa, kiwi bat, tostadak olixua eta gatzakin, eta teia.
Jarri naiz ja hemen nire gelan, bueno, ikastera eta gauza batzuk itxera, eta eski ondio ben jarraitzen dago. Osea, inbiar izan dut oia, bastante gaizki, mazakoteu dagolako, no se va, berdin jako. Por cierto, es que dokatenian ia pixkarritza dut, oso, tenia zikatzen guztiz ondo zikadoriakin. Hau ez dakitzela jarri, en plan aurrera, ez. Da igual, hau leo pixkat bizitzia, eta hori ikastera eta lanak itxera noia. Por cierto, behitu hemen zerten behaten. Kremia eman biotoin. Txikiz, heldu gat notizia bat superrona, ontsa bertan superrona. Gauzia supergaizki jartzen eizela zilan, osea, ontserako txikotzuet. Eta, egon nintzen, bueno, gertu gaten Instagramen publizidadia, zela ez. Silla ergonomiko batzuna. Eta zen eban, ba, superidea hona da, ostras, ba, nire, osea, etorko gaten perfecto. Osea, nintzen begira, hola, 400 euro, ez ditut, gozta behar, 400 euro silla baten. Orduan sartu nintzen Wallapopen, porque lo he hecho esta. Eta orduan, topa honean atzo silla bat ekonomikoa, eta, bueno, ez dakit gero emango jaten nik neoten erabileria, orduan esan eban, bueno, esto gasto behar besta, eta 15 euro, porque, bueno, bali, madago bat merkiagoa, eta aldoztan hain la funzion probatzeko ondo edo gaizki, ba, bueno, ba hori hartukot. Eta ontxe bertan, saltzaia konfirmatu ez da pedidua, erakoetzen gotzuet. Bueno, ni zeian agonien jarri eta beti jartzen dizola, en plan basurian gainean. Bueno, mendare kajak inauteritako jantzitxekin. Eta, klaro, ba, hau da, horrorosua bizkarrandako orduan, a ber. Eitu zigia dago. A ber, hola da, doblauta. Badakit ematea bela silla superrarua, baina, bueno, zuko hemen jartzen duzu purtixo eta hemen hankak. Osa, jarri bela uniko, hola, oinagon bezala. Sin más, muchas utilidades. Egunon, nos tira la... Bueno, evidentemente... Beitu, zela kuendan mazakotia. Eta hori, kremia bota dutela egunero, granuen dako, eta dana, baina eske... Beste integrante bat daukat, nire musuan. Horrekin, ba, horrela biako. Online intziarten kamiseta chulísimo jantzi dut, firmauta dagoela, porque ella siempre es una friki. Eta liburtegira jumien nintzen, zipekin, baina, klaro, zipre jau inda. Bueno, ez da jau, zip dago etxetik lanian. Eta orduan esan dut, ba, igual ni be etxetik ingot, eta ja gero lalagatzot hemen ordenagailu eta hori dan, eta alixen bilan oian ian ez doteruan biertrastuak. Bueno, ba, jarri nahiz hemen editatzen, eta behitu ontsa bertan zela dago nire goia, porque, ba, oian jarri nahiz eta ja hemen nago. Klinesak eta kakaua, super importantia, mobila, marterdiak. Hemen nago editatzen bidixo hau. Motxilia kargadoriekin eta hemen daukat, bueno, bai, kargadoriak eta hori. Kuadernua, hau da nire agendia, daukala hemen, bueno, maskaria bat beti, badazpada, porque gaur egun, hemen hola. Eta hemen daukat, ikasten nabilen kursoko, kuadernuak. Bueno, eta ez ditut erakutzi, Zeitfesteko galtzerdixak Andre Aranburuko paritxu zoztala diala Bask brandekin batera, Zeitfest eta Bask. Ezkerrik asko zuek ostirala da handia, behatzerak eta 10, eta nire kuadriagoak sinistuko ez da benarren, porque rarua da ni ostiral baten etxian egotia, etxian nago benetan, pijamiakin de hecho, eta eneixerten behar, así que Raiders mesedez sinistu, eneixerten etxean nago, así que, bueno, hori, gaur dauku pizza faltzeko, eta gero ikusiko dugazen. Beti ikusten dut, emitidu eta gero kantuak pasau itxen ditut, jatelako gustatzen. Egunon, diago izeko behatzireak eta nagoia hemen, con todo el kit, bada prestadot te bat ez hiltzeko hotzez, eta hemen txe. Venga, laburpena itxera eta grabatzera. Hola, zuek, ze moduz, bueno, gaur estelena da, eta gaur itxen dut urte bete YouTubeen. Bueno, hori ez da komenta bine bana. Akordatzen nola esan dutuen azteuntako egun baten heldu jatela, bueno, erosin ebala silla ergonomiko bat, baka hor heldu jate, eta bentxe bilagoiaz, bale? Hemen dauko paketia superrondo dago batuta gura izak, eta goazen zabaltzea. A few moments later. Vale, ya está. A ver, hoy
Guazen ikustera zela montatzen da, porque... Ama, espera, estoy grabando. Sí, se lo te voy a abrir. No, ¿qué va? No sé si es así o al revés. Uste dondala, hola, edo, bestela, dauka beste bat bero. Hola. A ver, proba wingo. Hombre, muy estable no es, ¿eh? A ver si me voy a pillar. Ah, bueno. No es estable, ¿eh? Bueno, bidixua hemen lagakotia. Espero dut gustau izana nire aste raro hau. Eta bueno, hori barpidetu, nire sari sozialetara eta youtubera be bai. Eta bukatu aurretik, ingo putz, urte bete.